Senpereko laminak. Duela bizpahiru mende, laminek baumen zuten egoitza bat Senperen, Utsaleko zubiaren azpian. Baina nahi bezain bat begiraturik ere, Nehok ez omen zuen barne hartako begirik jakiten ahal. Behin batez, lamina haietarik bat hil zorian gertatu zen. Haren lagunek bazekiten azkenetan zela, baina lamina etzitekeen hil, gutarteko batek, lamina etzen batek, hura ikusi eta haren aintzinean otoitz labur bat errangabe. Lamina joan zen, beraz, gahazetetxean zuen ezagun baten bila eta errantzion. Jin behar zara otoi gure etxeraino. Gure lagunetarik bat agas gaizkita eta azken ahatsa ez du botatzen ahalko, espaldin baduzu ikusten eta azken otoitz bat erraiten haren aintzinean. Sari edera ukanen duzu. 50 liberako txampon bat eta opari ikusgarri bat ere. 50 libera etzen guti eta gahazetetxeko etxeko Andreak laminarekin joaitea deliberatu zuen. Utsaleko zubiraino heldu zirelarik, laminak hola errantzion Andereari. Gero, gure etxetik ateratzean, zure gibelian azantz bat entzuten baldin baduzu, etzaitezela itzul, zoaz beti aintzina zure bideari. Bestenaz, saritzatukan oparia galduko duzu, zu ohartu gabere. Ontsada, ez dut gibelera so eginen. Utsaleko zubira heldu ziren beraz, eta laminan etxean sartzeko erreka iragan behar baitzen, laminak ziri berezi batez jo zuen. Eta ura, bitan bereizi zen. Biak iragan ondoan, laminak berriz ere ziri bereziaz jo zuen. Eta ura, berehala bere lekura joan zen. Gure Anderia etxean sartu zen, eta hiltzorian zen laminaren gana hurbildu zen. Otoitz labur bat egan ondoan, kanpora abiatu zen. Baina laminek ez baitzuten nahi tripa hutsik joan zedin, errantzioten. Hemen bat janen duzu bideari berriz lotu aintzin. Eman zioten beraz askaria, ahasona gainera, eta hitzeman bezala 50 liberako txampon bat, eta urrezko tabako ontzi ikusgarri bat ere. Gure emaztekia joan zen, kontent baino kontentago bere gaua ongi baliaturik. Bat-batean, ahabos bat entzun zuen bere gibelean. Burua brau itzuli zuen eta adio urrezko tabako ontzia. Zubiraino heldu ziren lamina eta biak, eta berriz ere ziri bereziaz ura jo zuen. Baina aldi juntan ura etzen bitan zatitu. Berriz ere jo zuen, baina aldi juntan ere debalde. Laminak bazekien zergatik etzen ura bereizten. Ustegabean gure etxetik zerbait hartu dukezu. Ez dut uste, Andere lamina, behar bada josteko ratz bat. Ez dut fitxik aurkitzen. Alta, nik ez dut ura bereizten alko, zuk hartu duzuna aitortu ate. Eta hemen gelditu beharko gara. Nik dudan gauza bakarra, mokanes untan trosaturik atxiki dudan ogi mutu hau baizik ezta. Etxeko hartua dut zuen ogia zein zuria den ikus dezaten. Nor nahiri gertalekioke, baina gure etxetik ez daiteke den mendrenik atera. Horregatik, otoizten dizut ogi puska hori itzuldi ezadazun. Zeren eta gure gauzarik Nehok ez baitu ikusi behar.
Emazteak ogi puska itzuli zion. Eta Laminak ziriaz jo ondoan, ura berri zatitu zen. Eta orduan Lamina desagertu. Gazetetxeko handere gaixoak ez zuen joan bat baizik irabazi gau hartan, zeren eta etxera heldu orduko, 50 sosat desagertu baitzitzaion txakelatik. Horra zergatik gaurko egunean ere, ez dakigun xuxen Laminak nolakoak diren, zertaz bizi diren, eta nolako bizilekoetan. Istorio hau kontatu dizuegu guri handerek kontatu moduan. Hala izan, hala ez izan, zuen bihotzak entzun dezan.